Uretan murgilduta jarraituko dugu, baina kasu honetan igerilari bat protagonista hartuta. Markel Alberdi Eibartarra. Aurtengo abuztuan Europako txapelketan aritu da Markel eta lan ederra egin du zinez. Guk handik bueltan Zireukin, Nafarroako herri txiki batean oporretan zela harrapatu genuen Markel. Igerian bezain trebe, kamera aurrean ere. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus me on you. Ooh, ooh, I'd leave it all. My acres of a land, I've achieved. Aixo, nena iz Markel Alberdi, Eibarko naiz, Eibarisa. Eta Eibarren bizi naiz, bueno, Madrilen entrenatzen dut, baina hori nau Zireukin, Nafarroko hori txiki bat, urtero etortzen naiz, eta hori nau deskantzatzen, irailean berriz hasteko entrenatzen entopera. Egisa esan, Danian izan nahi oso txarra. Futbolian beti izan nahi ze klaseko txarrena, saskibaloian bebai, eta azkenian probaunean egeriketa gaizen bat beste kirol bat ezartzia gaitxik, ez? Ta inor hori molestatzeko, individuala zan, ambientia politxa zan, nik hortarako hasi nintzen. Azkenian ba, gero junaiz pizkanaka hobetzen, entrenatzen gehiago eta oin arte. Aurrek urteak joakin konparauta asko oso beto izan da, nik uste. Aurrek urtean mundiala zan, edako dana berrixa, oso berrixa, tensiñuan eka hona ikua, niretako zan amets bat, ez? Nik telebiztan ikusten ebana bertan neuan. Orduan hau izan da antzerakua, baina ja banekin nora noian, gutxi gora bera. Orduan, ba, disfruta hori nahi izan dugu gehiago, azkenean semifinal batera heldu nahi zer beba eta politxa izan dela, releguan finala heldu gara, orduan azkenean, ba, esperientzia izan zen, izan da kristona. Deskantza ugabe eta konpetitzen nahiko hurbildu naiz, orduan, ba, puesta punto bat ingabe eta nahiko hurbildu naiz, orduan aurten ba jo naiz Europara pentsatzen ba segaitzik les lortu, ez? Igual lortu aldot rekorra itxia. Igual, ez? Baina bueno, mintzat ilusio horrekin. Orduan lehengo unean relegorako ba inoen salto, dana eman ondo irten san eta lehengo unean ja tensio guztiak kendu nitzen, finalera sartu ginian ta rekorra jausi san. Orduan, pues ja hasieratik. Ja mundial batera heldu naizela, segaitzik ez, segaitzik amestu eta bentsat zer isu hau entrenau eta laguntza gehiago egin, ez? Orduan ba, beka botan eman aurre gurtian eta hori, aurten ba, aprobetxau do distalazinuak eta entrenatzai eta taldia bai, ba, elburu konkretu batekin eta da orduan ba, niri bai ondurten zaizki gauzak. Nik uste dala kirol bat nahiko gogorra, ez? Ez noia konparatzera beste batzuekin, baina nik uste dala kirol bat gogorra ez bakarrik fizikoki, ze azkenean mentalki beba oso gora da, noia urte oso bat, opor gabe, egunero bi aldiz entrenatzen, eta azkenean, bai, sakrifizio handia da, ez, laguna beba, Madridera jun naiz, ezin dozu nire adineko gazte baten bizitza berdina. Osa, ez, ondo bizi naiz, oso posi, baina ezin dozu ez ditu zuen beste komodidade, baina gero ba, nire dako, adibidez, ba, holako Europako txapelketa bat itxiak, ba, nire dako oso importantia eta netako horrekin pena merezi dago. Uin urdinak non nahi. Inoiz ez dut pentsau nik helduko nitzala ez zontara eta ez inoiz ez dut pentsau riora jun ahal izango nitzala. Opres, bentsat amets hori ukitzia da, nik uste dut ointxe ba, bai, amets bat izan alda. Ez dakit lortuko goten edo ez, bentsat Madrilen hau ba, aldoten hobetuen entrenatzeko, baina lortzen bago lortu dut eta zoratu ingo nitzan egisa esan eta ez bago lortzen bago eta legin du naiz. Ni arro nahu lortu dutenak, baina hobetzen jarraitzia eta hori, rion egotia, posik egotia nik indako lanakin. Bihurtzen da guztiaren fina.
bertan, edatzen